Kaixo guztioi! Gaur, Medicine Euskadinen, sagardoa nola egiten ikasiko dugu. Eta oso datu interesarriak ere, gaur, Gipuzkoako, hiriburura, hurbildu gara, Donostiara. Han, Ubegi baserriko kideek, gonbidatu gaituzte eta horrela sagardoa nola egiten den ikusi ahal izan dugu. Nola egiten da sagardoa? Bueno, ba, sagarra biltzen da, gero garbitu, txikitu makinatekin matxaka egiten dena, eta hor lortzen da pastantzeko hori, tolerean sartu, eta indarrez ba, prentzatu. Horda egiten da mosto bat, sagar mostoa, eta horre egiten du birakin, hartzidura bat, hartzidura alkoholikoa. Hori bukatzen denean, hori da, sagarraren azukrea bihurtzen da alkohola, eta CO2, karbonikoa, eta bukatzen denean hartzidura hori, kupela izten da, eta egiten du bigarrengo hartzidura, malolaktikoa ditzen dena. Zergaitik sagardotegiek menu hori dute? Bueno, batez ere, bakailua jartzen da, zeren sagardoa probatzen zen aste santuan. Horren aste santuan, ez zain haragiri jaten. Eta nola sagardotegiak ez dauden kostan, daude barruan, probintziaren barruan, ba, bakailua da tipikoena. Zein da sagardotegirik zaharrena? Zaharrenetakoa Pedritegi dela uste ez. Atera zen nengoen prentzan, ezakitzen bat generazio, zarabantzera, ezakit, ba, igual kasi bostun urte, o sagardo egiten. Uste ez du sagardotegiak ez direla lehen ziren bezalakoak? Bueno, ez, lehen bezalakoak ez, zatek, sagarra hemen gutxi ze iten zuten, gutxi sortzezan hemen sagarra, eta jo kanpotik ikartzen zuten, Asturiasetik eta toki joitetik ikartzen zuten. Eta, klaro, oain ikusi dute, ba, hemen sagarra landaria jarri, eta hemen gehiago, sagarra gehiago izatia hemen, hemen gua, hemen go sagarrak indako sagardua. Eta hortan pixka bat umaitu dira. Eta maiak ere aldatu dira, oza, lehen zutik bazkaltzen zuten, ez da? Eta orain? Lehen eskuz itezan, sagardu bait ezan, eskuz bezala. Makinatxo bau zeba, matxaka bat jartzen, eta hemen basarri guzitan. Ila basarri guzitan itezan sagardua. Geo, ba, hori prentzatu inbertzen, eta goitik makinatik bera eroitzen sagarra, txikitu ba, eta geho itezan ua prentzatu. Bai, orain eskuz, hemen egiten den bezala, eskuz. Baina eskuz, prentzatu bai, bezan. Makatzea bat, adarra handi bat jarri, eta juntatzen zian duzen erdi bat lagun, eta arrekin tira eta batea eta bestea, eta ez duten prentzatu. Baina, oain, klaro, oain ja difente da dena. Zergaitik daude hainbeste sagardotegi Astigarragan? Zahardo beti izan dua, Astigarra, zahardo, zera, fama duna, beti urte askun. Oan, lehen izango zean, basarretan bakarrik, eta oan daude, jozin lekun. Jozin lekun, oan jartzute, zahardotegia, lehen basarretan bakarrik izan da, oan jartzute, jozin lekun. Betitere lehen basarria magarri izan, sagardotegia eta oan bai, lola ampliatuten dena. Eta zenbat sagardotegi daude gutxi gora bera? Betitzen, hemen Astigarran, asko, 50 bal. Astigarran bakarri.